Atzo arratzaldean hasi zen Babio non-stop erronka, eta gaur goizera arte luzatu da. Goizeko 10:00 amaitu dute ekimena Babio igoerari hasiera emateko. Aurten zendutako 2 kide omendu dituzte lehenbizi eta jarraian abiatu dira mendi tontorrerantz. 100 lagunek parte hartu dute ekimenean, eta antolatzaileek balorazio positiboa egin dute. Balorazioa oso positiboa, beti bezala. Erronka arratsaldeko 6:00 hasi zen. Geneukan Euskal Mendez Federazioatik geneukan apuntatuta 325 pertsona. Eta, bueno, orduz ordu etorri da jendea apuntatu gabe ere, eta eman du bere donatiboa sartu du, eta, bueno, ordu guztiak betetak egon dira, jende asko egon da, euraldia aurten ere lagundu digu. Esan behar dugu goizeko, gaueko lehenengo orduetan haizea hemen hotza egiten zuen, baina gero aldatu da, eta giro polita egon da, jendea egon da gustora hemen, eta dirudi aterako dugula, diru kopuru polita adela elkartearentzako. Azkenean haientzako da erronka eta gauza hau. Eta, bueno, 24ko Babio igoera, hunkigarria beti bezala, azkenean igotzea Monte Solidariosekin batera jendea aurki egokituetan, hunkigarria da Babioko giroa, ikusten duzuen moduan oso polita, eta, bueno, herriar edo etxi elkartu algaren eta zenbat dirua lortu dugun, baina, bueno, uste dugu ona izango dela. Pasan urtekoa izen zen ia 4.000koa, eta suposatzen dugu hau tengoa izango dela altoagoa. Azkenean, esan behar, egun hauetan egon garela elako Adela Euskal Herriako jendearekin ezagutzen eta egiten dutela lan hunkigarria polita, eta merezi duela gauza hauek egitea haiengatik, dirako gaixotasun gogorra. Eta, bueno, egon gara azken egun arte nahiko beldurrarekin pandemiaren asuntoa eta guzti, baina segurtasun neurri guztiekin saiatu gara orduz ordu betetzen, eta, bueno, balorazioa azkenean positiboa. Esan dudan moduan eguraldia ere lagundu digu, bestela hau izango hau. Eta hori esan behar, datorren urterako gaudeia pentsatzen, egin behar dugula hau, merezi du gau osoa eman lanean lortzeko hau. Hori. Eta eskerrik asko denoi, etortzeagatik eta partea hartzeagatik, Amurrio Trail taldearen partez.